Kaixo, lana naiz. Duela hilabete batzuk telelana egiteari buruz hitz egiten hasi ziren nire enpresan. Hasieran ondo iruditu zitzaigun, lasaitasun gehiago, joan etorri gutxiago, baina aitortzen dut zalantza asko sortu zitzaizkidala. Zer eskubide ditut? Zer gertatzen da kontsumigarrien gastuekin? Zer gertatzen da telelanak nire etxean sortzen dituen gastuekin? Nola eragingo luke nire egunerokoan? Prebentzio zerbitzuko teknikari bati, nire zalantzak argitzeko bilera bat eskatu nion. Benetan aukera segurua bazen, zama edo isolamendu gehiago ekarrote zezakeen, edo denbora guztian konektatuta egon beharko ote ginatekeen. Prebenek telelanak onura ugari ekar ditzakeela azaldu zidan, ondo ezarrita badago bai pertsonentzat, bai enpresentzat. Ez da etxetik lan egitea soilik, baizik eta lana modu seguru, produktibo eta osasungarrian berra antolatzea baizik. Horrela bizikalitatea irabazten dugulako, joan etorriak murriztuz eta kontziliazio familiarra erraztuz. Telelana inprobisatu ezin dela azaldu zidan, araututa egon behar duela eta idatziz formalizatuta, enpresa eta langilearen arteko akordio baten bidez. Akordio horrek ez ditu ordutegia eta prestasun arauak bakarrik ezartzen, etxetik eta bulegotik zenbat egunetan lan egiten den ere zehazten du. Telelana egiteko aukeratutako lekuak egokia izan behar du, eta ekipo gisa behar diren baliabideen eta tresnen zerrenda egin behar da, mantentzelanak eta berrikuntzak barne. Telelanak eragindako gastuak nola konpentsatuko diren ere jasoko du, bai eta jarduera kontrolatzeko mekanismoak ere. Beti ere intimitatea eta datuen babesa errespetatuz, eta informazioaren segurtasunari buruzko jarraibideak, hitzarmenaren iraupena eta nahi izan ezkero aurrez aurreko lanera itzultzeko epeak. Lan eredu hau guztiz borondatezkoa da. Pertsona batek telelana ez egitea erabakitzen badu, ezin zaizkiola horregatik bere lan baldintzak aldatu eta une jakin batean onartu arren aurrerago iritziz aldatu daitekeela. Uko egin ni ezaiokeela jakiteak lasaiago utzi ninduen, ez bainekien nola moldatuko nintzen lan eredu horretan. Telelangile gisa nituen eskubideei buruz ere galdetu nion. Modu presentzialean lan egiten duten pertsona batenak bezalakoak direla azaldu zidan. Adibidez, nire soldata mantentzeko, lanbide heziketan eta sustapenean aukera berdinak izateko, eta telelana egiteko behar dudan guztia jasotzeko eskubidea dut. Ordaintzen ez dena, esan zidan, aulki ergonomikoa edo garraio plusa bezalako elementuak dira, horrela itunduta ez badago behintzat. Lan modalitate honek ordutegian nolabaiteko malgutasuna ematen badu ere, enpresak deskonexio digitalerako dudan eskubidea bermatuko du. Hiperkonexio arriskua beste lan modalitate batzuetan baino presenteago egon baitaiteke. Jardueraren kontrolari dagokionez, enpresak jarraipen neurri digitalak ere ezar ditzakeela esan zidan, baina proportzionalak izan eta nire pribatutasuna errespetatu behar dute beti. Osasunerako arriskuez ere aritu ginen. Telelaneko arriskuen ebaluazioak alderdi espezifikoak kontutan hartu behar dituela azaldu zidan, hala nola faktore psikosozialak, horien artean isolamendu soziala, lan bizitzaren eta bizitza pertsonalaren arteko mugarik eza eta ikusezintasuna, lanaldiaren banaketa, lankarga edo estresa. Arazo muskulo-eskeletikoak, begietako nekea eta sedentarismoa prebenitu behar dira, eta horretarako egoera bakoitzera egokitutako prebentzio neurriak aplikatu behar direla. Enpresak prestakuntza emango du lan modalitate honetara sartu baino lehen. Nik, telelangile gisa, nire lanpostuko arriskuak ebaluatzeko prozesuan parte hartuko dut, prebentzio zerbitzuarekin batera, eta lanpostuaren argazkiak eta nire lan ingurune berria behar bezala egokitzeko behar dudan informazio guztia emango dut. Bilera amaitzean ulertu nuen telelana ondo arautzen eta errespetatzen bada aukera handia izan daitekela modu orekatuagoan lan egiteko, eta nire eskubideak ezagutzea lehen urratsa dela benetan funtziona dezan.